Tarte hau Tolosa Motorrek aurkezten du Peugeot 5008 auto berriarekin. Iritsi dira 2017ko San Juanak. Plaza Zarra dagoeneko lepo dago feste hasiera emateko. Eta hasiera hori emateko ardura aurtengoan Udaberri dantza taldearena izango da. Aurten 60 urte bete bai dituzte. Garren urtea izan da aurten edo izaten ari da Udaberri dantza taldearena, batez ere beraiek daukaten erlazioa San Juanekin, San Juan egunarekin eta aproposa iruditu zitzaigun eta horregatik. Gaur hasten gea txupinazoarekin, gauean ere dago hola aipatzekoa 60 garren urte aurren Udaberri saio berezi hori, biharko kuadrilla eguna, orduan gazteentzat ikusten da, atxalden ere umentzako ere zirkus dago Alondigan, gauen ere badago dantza talde, bai López Mendizabalen, hain gazteak ez direnentzat, eta Plaza Berrian gazteentzako, hurrengo igandean 25 ere umentzako ere Zumardin egiten dan musika parkean, azkenean denentzat izango da festa. Alde batetik jai bilerak egiten ditugu batzuk gutengea, baino beste eragile batzuk badaude beren aldetikan egiten dituzten beren bilerak, bere gauzak antolatzeko, jende asko parte hartzen dulako. Ondo pasa gabe eta gozatzeko egun hauetaz. Hore handia bai gutzako, Tolosa bezalako herri baten San Juanetan txupinazo gotatza, gaina gutzako oso garrantzitsu dian festak dira dantzari aldetik, protagonismo bereziakin bizitza dulako, talde hortatik hore handia bai. Oso gustu hartu genuen, talde bezala, pixka xantik esan, hore handia da, eta oso pozio gaude. Aurten, betikoaz gain, hau da, San Juan bezperako emanaldia sua eta suaren ondorengoa, eta gero San Juan eguneko pordonatzaz gain, gauen 10 erditan eskainiko dugu 60 garren urte urrena dela eta emanaldi berezi bat, pixkat garai baten, lehenago itezan kontzertu handi horiek berreskuratzea edo gogoan izena duna eta ingo duna parte hartuko dute bertan Tolosako musika bandak eta erraldoien konpartxak. Orduan zerbait potentea eta Irudi gabe, ondo pasatzen deula. Gaur lan pixka egitea toka bezaigu, gustoa gaude lanen, gero erantzukizun pixka sentitzea, baina bihar kuadrilla eguna da eta Tolosar guzti bezala ateako gea gure kuadrillekin eta ondo pasako dugu. Lan pixka bai, baina beti ere pozik, oso pozik. Festatan ondo pasatzeko, barreun daukaten alaitasun guztia, dantza, musika dena, eta festa gozamen osoz gozatzeko.
Tolosa, ekainak 17. Larunbata. Eta kuadrilla eguna 27. urtez ospatuko da. Guk ere kamisita jantzi dugu eta festan murgilduko gera. Eta txupinazoa botata eman zaio hasiera 2017. urteko kuadrilla egunari. Antolaketa hastea ja, kuadrilla egun baten, tokatzen zaizunen zuri, eta jakite dezunen urren urtekoa zu prestatu behar dezula, ez? Orduan hori pixka bat anteatzea, 6 kuadrilla juntatu geha, eta 6 kuadrilla horien arten bilerak hastea, bueno, ja, pixka bat San Juanak arrimatzen nahi biala. Ze izango da, 3 hilabete lehenago, olako zerbait. Kulturetxen juntatze geha, eta importantena lanak banatu, kuadrilla bagoitzak ardura batzuk hartu, eta aldan txokunena bete. Da urtetik urtea testigua pasa eta aurreko urte nintzana berriro reitea, orduan guri behintzat hori ondo etorri zaigu ez dalako lehenengo aldia hemen iteana, ja urte desente doaz, orduan izan da aurreko urtetako kite zuena lana banatu gure arte, baina ja oinarri bat bazeon. Jendek zintze uste jo zita honi, egun potentea dalako eta ondo pasatzeko. Krisik ez dago kuadrilla honi. Aurreko urteko jokua izan zen pañuelitoa. Pañuelitoa ez da kardiakontzako aproposan joku bat. Kriston tensioa sortzea, orduan aurten inda hori aldatu eta, bueno, holako trivial jinkana moduko bat osatu da, galdera diferentekin, oso galdera tolosarra gaina eta bertako, adibidez, zenbat taberna daude Euskal Herri plazan. Aukera diferente daude horrela lurren markatuta, ez du jarri barako azu kasilla baten edo besten da, bueno, joku politia eta gaina horrek ere emate jo beste plus bat ez da. Ze noizbait denoi tokatuko zaigu kuadrilla egun antolatzea seguru, baina hola, adedo inbeharren, pixka bat lehia hori sustatuta, emate jo beste grazioa. Mila eta 600 pertsonen inguru elkartu dira Tolosako Euskal Herria plazan bazkaltzeko, baina hauetaz gain beste hainbatek ere bazkaria eduki dute beraien kontura. Guk esan bezala hitzordua hemen Euskal Herria plazan daukagu. Hasio eguna jokuta juten, eta, bueno, guain gaude despedidan, hor, uste zen betela dago flipar bat, eta, bueno, ez ondo, guztua. Guain bazkaria, eta gero pixkat mulambo, erromeria, eta... Oso ondo baino bero gehiagia pasatzen. Gaina bazkarin eguzkitan tokatu zaigu, eta alde hortatik oso gaizki. Baina bestela, super guztua. Earki gaude, hementxe. Bazkaltzen eta ibili geha, lehenago txosnatan tare ibili geha, eta hementxe, earki. Earki, ez genuen espero haino nahi izango zanik. Hasieran geratu geha marretan, eta gero jun geha zeo hartzea taberna, eta gero ordu bitan hemen geratu geha, denak. Indeu tortilla patata, gero indeu entxalada bat, eta gero postrea. Eta enkargatu deu gaztatarta gozonakoa oso goxoa. Hoi askoa, patatakin enkargatu indeu, eta hain indigue, eta pixkatzeko azeon, baina oso na. Tuiteu kroketa batzuk, gero tortilla batzuk, eta azkenik hoi asko batzuk, eta gero postrea. Abokata batzuk hartu iteu, eta hortxe biliga. Kuperan ondon, earki, eaten. Janditeu larreatik hartu iteu makarroiak, eta gero almondigak. Ez dugu ez egin urtarokin erlazioa zekanik. Ze azkenen genekan despedida eta gauza asko orduan ez dugu ez errin, baina bueno, urren urten ingo dugu. Ez dugu ez errin. Azkeneko momentu nibiligak kamisetak josten taola, eta ez dugu ez errin. Bueno, gure intentzioa zen ateatzea giriz, baina bueno, giri kemadas, baina bueno, ez dakit. Giri kemadako izan intentzia, baina bueno. Udarai buruz aukeratu dugu gitea, eta orduan erosite txapel batzuk eta abanikok eta ura botatzeko bat abestei. Gutzako egunek politena, netzako behintzat, ze azkenen juntatze geha hemen denak, jaten, bazkaltzen, ondo pasatzen, eta azkenen da, ez dakit, egun bat polita. Inauterekin batea egun politenetako bat. Azteko gu guztik juntatze gehala. Ze baita kostatu itea denak juntatzea, bai afari bateako edo, eta kuadriagunen beti denak egon geha. Eta batzuk kanpon ikasteuela, ez dakize, azkenen kuadriaguna da, eta orduan lagun guztik juntatze geha. Espeziala, netzako eguniko hoena da. San Juanetako eguniko hoena. Gutzat espeziala da, ze lehenengo urteko geha, eta lehenengo urtea da honea etortzean Euskal Herri plaza eta earki pasa deu, eta guain parrandakin segitza tokatzeu. Urteen
animatu geha bazkaria etortzea eta inoiz baino beto. Da bai, San Juanetako eguniko bena. Dibujaban corazones, frases de dolor, sueños de color, como si fueran huellas que se dejan en la nieve, llenas de calor, brillando al sol. Por eso al buscarlas hoy es cuando más cuenta me doy, que juego a ser el niño que era yo. Por eso al buscarlas hoy es cuando más cuenta me doy. Ekainak 23 gaua oso gau berezia izaten da Tolosarrentzat. Eta arrazoia hemen atzean dago, nire atzean dago San Juan sua arratsaldean su txikia ospatu da, txikienen momentua izan da, eta orain helduenei tokatzen zaie. Eta ikusten duzuenez, geroz eta iara luzegoa ari da geratzen. Beste urte batez ere San Juan sua alaitzen izango zarete, gau berezia da zuentzat ere Tolosarrentza bezala. Bai, urtero bezala, sua piztutzen dutenean, Tolosako musika bandak jotzen dugu San Juaneko 8koa, ematen dizkiogu 2-3 buelta, alkateak eta zinegotzi eta baita herritarrak salto egite duten bitartean. Eta izaten da gau berezia, eta gero, pausua lekua usteko dantzariei eta udaberrikoi, guk egiten duguna, alde zarretik zehar jarraitu jotzen San Juan 8koa. Gero gaur, badirudi, bereziago izango dela, ez gure partia gukingo du betikoa, baina badirudi, bez batzak, bai odei ertzek, kantatzen duela 4-5 pieza, eta piezan bat egin dute propio, Santamiko kanpaiakin kantatzeko batea. Hoi da, egin du David Azueta musikariak. San Juana bizitzeko aukera izaten alduzu zuek? Azken batean gaude egun guztin kalean. Instrumentokin eta bueltaka, bada bizitzeko beste modu bat. Nik egia esateko, bandan hasi arte, ez nun ezautzen zertzan San Juan eguna. Ni pentsatzen netzala ezer egoten, eta onatea ezkio, joten nintzen, porai ondartzara, eta ezautu nun, bandakit, eta gaine urtetik urtera, kriston indar hartu du. Gukatatzen, ni hasi nintzen ateatzen, esate baterako zegoen gozien 2-3 kompainia eskopeterera, guain ez dakitzen badian. Hartu du, indarra hundi hartu du. Bai gazten alde, eta gazteek asko parto hartzen dut ere, bai. David, gau berezia izango da, zure kantu bat hemen joko dute, bai kanpaien laguntzarekin, Udaberri dantzatalde ere bertan izango dugu, nola sentitzen zara une honetan? Oso pozik, eta urduri, den azkeneko momentu arte ez dugu jakingo nola aterako da, koordinazioan arazo txiki batzuk egon dira, eta espero dugu konpontzea direktoan zuzenean egiteko ondo. Nolako izan da komposizioa, konposaketa uzuk egin duzuna? Berez kantu nahiko simplea da, nahiko ritmikoa eta alaia, kanpai festa izena du, Jose Mari Turraldek testua jarri dio, eta kanpaia eta festari buruz hitz egiten du. Berezitasuna batez ere da kanpaiekin batera, Santa Mariako kanpaiak ohiko kanpaiekin batera interpretatzen dugula, ez? Eta hortarako 4 kanpai jole behar ditugu, zuzendari bat gora, mikrofonoak eta pixkat invento xamar, ondia, bai. Herritar guztia daude zai, momentu hori iristeko zai, zuk uste duzu gustoko izango dela, jendea zer esango dut, beti kanpai hauek oso bereziak izaten dirata. Bereziki kanpai hauek daukaten soinu oso konkretua da, oso berezia, eta hortan oinarritu naiz doinua sortzeko. Eta, berez ideia da kantu alai bat, eta festako giroko kantu alaia izatea, edozein momentutan edo beste festatan ere egin ahal izateko.
egia esan ez dakit oso ondo ze berria da, bai? Kanpaijolek bere San Juan egunen kanpaia jotzen dituzte libre. Baina gaurkoan koroakin jo behar dute elkarrekin. Orduan, Davidek antolatu dituz ze kanpai dauden eta koroak zea bestuko duen, eta ni nago goran pixka zuzentzen. Koroa oso urruti dago, ez dakitzen bat metro dauden, eta antolakuntza pixka zaila. Zu Tolosarra izanik, San Juanak izanik, horrelako berrikuntza baten barruan egonik, berezia da? Bai, ni gehiago perkusionista naizelako, ni kanpaiak asko gustatzen zaizkit, zerbait berezia da, azkenan perkusioko tresna bat da, eta leheno kanpai jolek zeuden orainez, galtzen nahi dira, guain goran CD bat bezala dago, baina entzun dut. Gaur egin baditugun kanpaiak ez dira egunero abiltzen, bakarrik urtean behin edo bitan, eta berezia da. Bintzat erabiltzea, eta berriro hori da. Hemengo kanpaiek soinu berezi bat badutela ere esaten dute, zer du berezitasuna? Uste dut dela interbaloa. Kanpai baten eta besten artean notak, erdiko notak, dala tritono bat. Hori entzun den, baina ez dago oso seguro. Eta beste kanpaiak ez omen dia dola, eta... San Juan eguna tradizioari lotutako eguna izaten da. Tradizio horren erdigunean goizean prozesio izaten da garrantzitsuena. Gu prozesioan parte hartzen duten eragile ezberdinekin izan gara. Bertan nola parte hartzen duten ikusteko. Goizan goizetik hasi geha, ferialetik eure hondik eta honeak ekartzen. Oain meza bukatzeko zaiongo gara eta hemen hasikoa gure eguna ofizialki. Hemen dantza berezio batin urtero bezala eta gero prozesioan zehar jongo gara laguntzen. Ez zenbat erraldoi irtetzen dira gaurko egunean? Beti bezala 6 erraldoi eta gero lehen urte bezala sorpresatxoa topiken, 9 buru handik dantzain gobe. Beti bezala 6 erraldoiak eta 9 buru handik. Zer pertsona behar dira guzti hau egiteko? Inoiz ez dira nahiko izaten, hainbeste pixu, hainbeste lan izatea, baina, 2-3 pertsona erraldo bakoitzeko ondo ibiltzeko behar izaten dira, eta gero inguruan beti jendea laguntzen, jendea apartatzen, erreferentziak ematen eta ondo etortzen da. Nahiko jende. Beren elkarte bakoitza daukea, honek dauka arkoirizko taldea da, eta hau berez urte osoan namaki San Anton honek darroi urte baino gehiago damazki arkoirizek eta bat bazkido elkartekoak. Ez da, bat urte bomazki eta honekin, San Juan ere eman dut eta hala gaude. Zer sentitzen da prozesioan parte hartuta? Egun polita, bateko nahiko dotorea, eta egualdi honekin bati bat pozez. Asko pixatzea aldo, zerra zailena? Pixoa badauka, baina ohituta gaude eta
Bueno, azten geha goizeko zortzitaritan Diana joaz, ibiltzen geha aldezarretikien barrena, bueltaka. Izaten da ibilbidea karnabaltako bezalakoa, baino egiten dugu askozat lehenago. Eta azkeneko orduan hor, gero ere txistulariak egite dute bere kaxare Diana, eta Euskal Herri plazan juntatzen geha, eta gero elkarrekin etortzen geha udaletxeaino. Guain, aprobetxatuz meza daola, amaiketako egin edo, eta gero ja prozesioa eta egun guztien kontzertua, bizpera, egun guztien bueltaka, ja San Juan martxa joaz, denbora guztien. Azkenen egun osoan egian musika jartzen, herriari parte hartze dute eskopetero pila bat, dantzariak, korporazioa, eliza batzuentzat bai, beste batzuentzat izango bordondantza, beste batzuentzat aurrezkoa, guretzat kontzertua da egun gure gauza importantena. Guri lan gehien ematen diguna eta gehien ematen diguna, baina egun osoa San Juan jotzen bestela, bizat aspergarria da, baina bueno. Bueno, politia da, San Juan lehenengo bueltak eta gotitu zen politia da. Nietzako goitza oso politia izaten da, ja txaldekoa egiten zen, eta astun xamarra gaina, ja zaude, ez dut izango naskatuta, baina eskat aspergarria, denbora guztien gauza bera jotzen, baina goiza, nire San Juaneko eguneko goiza asko gustatzen zain. Kontzertokin bukatzen dugu goiza eta izaten da, hori, puntu gutzako politiena edo. Guain berehala jantzin gogea eta balkoira joko gea, eskopetarien zai ongo gea, banda ere bai, eta denei agurra emango diegu. Emozio handiko eguna da Tolosar guztientzat, gainea urtetik urtea jende gehiago parte hartzen du eskopetari bezala edo bordondantzari bezala. Nik uste urtez urte jaia aberasten dijoala, egun importantea da Tolosarentzako, gainea gaur eguraldi paregabea dugu. Beraz, hori behatziterritako udaletxeko balkoien egongo bera harrera egiteko, hortik aurrea hasiko da festa guztia, egitarauak markatzen duen bezala eta tradizioak esaten duen bezala, txukun-txukun, eta ilusio handiarekin. Guztetez bakarrik eskopeteri bezala, baizik eta festa ikustera datozten Tolosarrak eta Tolosatik kanpo datozen bisitariak eta gero eta gehiago dirala, Arratsaldeko festa aipatzen duen guaintxe, Zumardi handin izaten den aurreskua da Tolosak daukan altxor bat adibidez, eta ara ere jende asko inguratzen da, Bai, gero eta arrakasta gehiago du festak parte hartzea gero eta handiagoa dela. San Juan egunean eskopetari gisa ateratzea aspaldiko ohitura da. Geroz eta jende gehiago parte hartzen du festa honetan, modu batera edo bestera. Aurtengo urtea berezia da Uzturre eta Kabialai konpainientzat. Kapitain nagusia Uzturre konpainiakoa da. Eta Kabialai elkarteak 25. urtez desfilatuko du San Juan egunean. Eguneko hasieran beti bezala biltzen geha konpainiaz konpainia, baina gero egia esan biltzen geha guztik, konpainia guztik Euskal Herriko plazan egiteko probaketa bat, nola inberdeun tiro generala, eta hortarako biltzen geha 15 konpainiak eta nik botatzen ditut hor bi tiro horiek. Gero, handik jajuten geha udaletxea, eta hor hasten da errekorrido ofiziala eta tiro ofizialak, eta guztia. Gero jarraitzen da eguna beti bezala, eta bukaeran bukatzen da tiro ofizialekin eta dantza guztiekin, eta bar. Ez da lehenengo aldia izan. Azken finean nik bete ditut 30 urte, eta tokatzen zaizu behin baino gehiagotan. Baina
netzako bereziena izan da aurtengo urtea netzako azken urtea izan dela, ja nahikoa dut. Horregatik bai igual sentitu da naiz pitin bat urduriago, baina besterik ez, Kontutan hartzen, hainbeste urte, naizela eta hainbeste urte disfrutatu dutela, ez da gehiegi inporta, da, bizia, besterik ez. Beste bat dator nire atzetik, hau mantentuko da eta, azkeneko urteak ikusita, gero eta jende gehiago jarraitzen du, da bizia, besterik ez. Ni hasi nintzenen gogoratzen banaiz ondo 6 konpainia besterik ez ginen, 6 edo 7, eta une honetan 15 gaude. Garai hartan, Tolosako festatan batelak zeuden, zezenak, ez dakizer, eta gauza batzuk iaia desagertu dira edo beste era baten egiten dira, eta une honetan ez da ulertzen San Juan eguna eskopederorik gabe. Aurten 25 urte egiten ditu, hasi ginenetik, eta, egun berezi bada, 25 urte ez dira urtero egiten, eta, hementxe gaude. Guain dela 25 urte, Inigo Zabaleta kideak proposatu zuen konpainia berri bat iteko, orduan gu ginen ja 7garrenak. Beste eskopeteroko itzin da gero, baiezkoa esan ziguten, eta, hortxe gaude. Lehenengo atean duen abandera da, emakumea zala, bi kaja, bi eskopetero, bat mutila eta bestean eska, eta eskopetak ziela 28-30 eskopetak. Jende gutxi, baina hasiera izan zen. Egon dia urtek, atera gehala gehiago, bestetan egon da urten bat, jende gutxi, segun nola tokatzen da eguna, batzuk ezin du lanak utzi, eta orduan. Eta urten, bildu duea 80 gutxi gora bera. Oso ondo pasatzen dugu. Raroa iruditzen zaigu, nahi bentsat nik txikin itzanen, eskopetaron gauza bi bakarrik izaten ziren, bi konpaini eta guain 15 geha, hobe izan da hola, eta, gazte gehiago ateratzen dien, eta konpaini gehiago ateratzen dien.
Tarte hau Tolosa Motorrek babestu du Peugeot 5008 auto berriarekin.